autobusera sartzen, gero lehen gatzagara joateko, eta han oso ondo pasatzeko. Hemen lehen gatzagako plazan gaude, hemen Amaia gure monitorea esplikazioak ematen dago. Lehen gatzagako armarria, frontoian margotuta. Zenbat ur ateratzen den iturri honetatik. Pelotan jolasean, mutilak eta neskak oso ondo pasatzen. Hemen neskak oso ondo pasatzen dute, sokasaltoan jolasten. Jakionen sartzeko gaude, zelako sorpresa eraman nuen sartzerakoan. Oso divertigarria izan zen. Mermelada probatzen, batzuek ez zuten probatu ere egin, zelako gauza goxoa galdu zuten. Ibai honek egur zati asko ditu, baina berdin oso polita da. Gatz zati bat, hemen gatz museoan gaude. Ze txuria den gatza.